Errenteria Gipuzkoako ipar-ekialdeko udalerri bada, Donostiatik 7 kilometrora dagoena. Oiartzualdeko eskualdean dago. Oiartzunekin, Pasaiarekin eta Lezorekin batera, Pasaiako badiatik oso gertu. Eta eskualde burua da 39.000 biztanlerekin. Udalerriak 31 kilometro karratu ditu. Euskaltzaindiak Euskara Baturako onartutako errenteria herri izenaz eta errenteria herritar izenaz gain, haien sinonimotzat erabiltzen dira neurri txikiagoan bada ere, orereta eta oreretar izenak. Hainbat auzo ditu herriak. Erdialdea eta alde zaharra izan ezik, auzo gehienak goiko aldeetan daude, erdigunetik malda handiek bananduta. Errenteriak mendi edo baserri giroko auzoak ere baditu. Ingurune naturalari dagokionez, Urdaburu mendia da herriko ikurra eta tontorrik aipagarriena 588 metrorekin. Oiartzun izeneko ibaiak zeharkatzen du herria izen bereko herritik datorrena eta Pasaiako badian itsasoratzen dena. Errenteriaren inguruan zerbait gehiago ikasi dugu, baina orain azokaren txanda falta da. Goazen bertara. Azoka 1960 urteko martxoaren batetik egiten da. 2006 urtean Xabier Olaskoaga plazara pasa zen eta 2023ko azaroaren lauan berriro tokiz aldatu da Jose Erbiti kalean udalak eraikitako azpiegiturara zehazki. Gaur egun 5 postu ditugu bertan barazkiak, barazki ekologikoak, ardigaztak, arrautzak eta ogiak salduz. Errenteriako merkatua herritarrentzat merkataritzaren bihotza dela diote ekoizleek, eta erreferentea beste udalerri batzuetako bisitarientzat. Merkatura bertaratzen diren pertsonek zerbitzu bokazioa eta arreta pertsonalizatua, hurbiltasuna eta deitasuna, genero produktua eta barietata ezagutzea, hurbileko eta sasoiko produktua baloratzea, eta kalitatearen eta prezioaren arteko erlazio ona aintzat hartzen dutela adierazi dute. Hori ezagutzera etorri gara gu errenteriara. Has gaitezen! Errenterin gaude gaur, errenteriko azoka merkatu ezagutuko dugu. Nolako garrantzia ematen diozu ez zuek udaretik herriko merkatuari? Herriko ekoizleen erakusleio bat da. Beraien produktuak saltzeko kanal importante bat da. Eta iruditzen zaigu lehen sektorea estrategikoa dela, tokiko ekonomia sustatzeko eta baita elikaduran burujabetzaren bidean pausoak ematen hasteko. Esan bezala, ongi esan desun bezala, azoka leku zaldatu berri dugu eta leku aldaketa honekin baserritarrei plaza duinago bat eskaini nahi izan diegu bere produktuak saltzeko, baina baita ere merkatuarekin daukaten lotura hori hobetu nahi genuen. Merkatua motor ekonomiko garrantzitsu bada herriarentzako eta bai azoka eta merkatuaren arteko lotura hori indartzea garrantzitsua iruditzen zaigu. Leku aldaketa aipatu duzu, ekoizle eta eroslaren arteko gertutasun hori baita ere, balorazioa, nolako balorazioa egiten duzu azokaren inguruan? Jakinda, orain toki berri batean dagoela. Bai, hori da, orain toki berri batean daude, beraien plaza indartu eta sendotu nahi izan dugu, baina egia esan azoka azkenean izeberraren punta da. Egunerokoan, gure hiriaren erdigunean ikusten dugun zatia, azoka. Baina horren atzean oso mundu zabala dago eta iruditzen zaigu horrei bultzada handi bat eman behar zaiola. Landa eremua bere osotasunean bultzada eman behar zaiola. Horregatikan, landa eremuak azken finean ingurua zaintzen du, gure osasunean onura ekartzen du, gertuko produktuak, kalitatekoak, osasuntsuak ekoizten dituzte.
Eta iruditzen zaigu horregatikan lehen sektore hau indartu behar dela, balorean jarri behar dugula eta legegintzaldi horretan, honetan, landa eremuko zinegotziaren erreferentea sortu dugu bide emateko. Azoko honi ez da, Bai, egoera honi. sendotzeko. Eta bukatzeko azoka eraberritu da, aipatu diguzu urte luze hauetan toki aldatu dela, toki finko bat badu orain, azkeneko toki finko hau. Zer erronka dituzue azokarekin eta bertako eros saltzaileekin? Bai, esan duzun bezala, azokan leku berri honekin, beraien kokapena hobetu dugu, sendotu dugu, eta orain azoka zaratago daukagun erronka izango litzateke landa eremuan dinamika berriak sortzea eta hau honi bultzada ematea, landa eremua sustatzea. Horretarako beti egiten dugun bezala, bertan bizi diren herritar eta ekoizleekin elkarlanean arituko gara, azken finean beraiek direlako dituzten beharrak eta premiak ezagutzen dituztena, eta beraien elkarlanean dinamika horiek aurrera emateko asmoa daukagu. Lourdes, kontatu diguzu, Errenteriako azokan gaude gaurkoan, zer da gaurkoan zuek ekarri dezuena? Orain momentuan baratzean dauzkagun barazkiak ekarri ditugu. Azelga, letxuga, eskarola, kalabaza, bainak, patata, kiwiak, momentuan daudenak. Oan dakaguna da, udarako produktua bukaeran dakagu, bainak, tomateak eta horrela, piparrak ere bai, handi badaude. Eta gero udazken neguko hasi zaigu, azak, azalboriak eta porruak eta holaxe. Gaur ekarri ditugu azken udako usta, oraindikan egin duen beruarekin badauzkagu piperrak, ezberdinak, luzokerrak, alberginaren baten eta gero neguko hainbat gauz, azalorak, kuiak, txikorigorria, azelgak, porruak, txile batzuk ere bai badauzkagu, hasi ginen ekoizten holan apur batzuk ekarri ditugu ere bai. Ikusten dugu hemen arraztalo ikusi dugu karteltxo honetan, Oiartzungo gaixotasun psikikoa duten pertsonen elkartea dela. Bertan ateratzen dezuen dirua elkarte honi bideratuta doa. Bai, hori da. Azken finean elkarte honen helburua ez da dirua ateratzea, baizik eta gaixo psikikoi lanpostu duin bat ematea. Orduan, baratzean lanean gaude guztiak gaixotasun psikikoren bat dugunak. Ekologikoan ez da, lan egiten dezue? Guk ekoizten dugun guztia ekologikoa da eta soilik ekarri egiten dugu guk ekoiztu egiten duguna. Bakarrik hori bai, gure bizilagun batek Ibonek hasi da Urrullon arrautzak ekologikoak ekoizten eta bere arrautzak ere bai jetxe egiten txugu bai. Azokan, zergatik saltzen dezue zuek azokan, zer dela eta? Hasi geha azokan saltzen, bestela nahi genuen guzti ez genulako saltzen. Kontsumo talde bat badaukagu Oiartzunen eta behaiei saltzen diegu astelenero 6:00 azoka txiki bat antolatzen da eta han saltzen dugu berdura kaxak. Baina nahi genuen pixka gehiago saldu, orduan horregatik etorri geha honea. Pixkat produktu hori irtera emateko, ez da? Bai. Hemen, nera masi izan orain dela, 77 dazka, 60 urte. 60 urte hasi zala, Errenterin salmentan, eta beha urten erretiatu eta ni jarraitzen dut. 20 urte badamazki behakin baitare, eta betian ikan hemen izan dut Errenterin. Etxetik datorkizun ohitura bat, ez da? Hoi da. Begira, gure ekoizpen guztia kontsumo talden bitartez saldu egiten dugu dana. Baina ikusi genuen hau, nolabait bultzatu behar direla azokak, gainberan doztela, eta uste genuen oso proposazioa guk ere bai jeistea, eta gainera, eta hori ere bai aitortu behar degula, ematen digula beste diru apur bat, beste iturri bat. Eta hasi ginen duela hori 6 bat urte eta egia esan oso pozik gaudela. Beraz, esperientzia baikorra, ez da? Oso baikorra. Hemen ohitura asko dago azokara etortzeko eta jarraitzen du izaten.
Batez ere adin bateko jendea hurbildu egiten da, baina gazte batzuk ere bai hurbildu egiten dira eta pozik gaude bai. Pozik zaudetela aipatu duzu, azokak ere leku aldaketa bat jasan du, ezta? Denbora gutxi da makizue bertan, toki berri honetan. Zer moduzko esperientzia, zer moduzko mugimendu ikusten duzue? Haindikan goiz da hori esateko, baina esan behar dena dela, batez ere bezeroak aipatu dutela, iruditzen zaiela, basela garaia, tokia txukuna dela, argila dagoela, eta oso gustokoa, lehenengo egunetikan esaten ziguten, ze ondo, bazen garaia. Gu hain ikusi beharko dugu, jendea, batzutan bakizu, garela, ohitura fijokuak, eta igual kostatzen zaie, denbora pixka bat, alako... Toki aldaketa hori barneratzeko, ezta? Bai, ikusiko dugu, baina nik uste dut ondo egongo dela. Gainera, merkaturako sarrera hementxe bertan egingo dute, edeki dute ja berez, zuzenean sartzeko, eta nik uste dut apostu, ikusi beharko dugu, baina, printzipioz apostu bada. Eta bukatzeko, gaur errenterian gaude, aipatu diguzu, errenterian bakarrik egoten zatela azokan, baina kontsumo taldea badaukazuela. Bai, Oiartzunen prestatzen ditugu 31 saski eta joeten gea plazara astelenero eta han banatzen ditugu. Gu gea Gilbe elkarteko, barazki zaleen elkarteko sozio gera Gipuzkoan eta dakat salmenta puesto bat dakagu Bugatin mayorista moduan. Eta hola, desente dakagun ingenieroan saltzen dugu, lehendabiziko salmentan egiten dugu goizian, eta gero ja 8:30 aldea, hone etorri, eta ja eguerdi arte hemen aizea salmenta zuzenean. Azoketan, biolurreko azoka berezietan, ekologikoko ekoizpenetako azoka berezietan, eta gero kontsumo talden bitartez saldu egiten dugu dana. Gure salmenta guztia bideratuta dago hortara, orduan asteartetan banatu egiten dugu barazki zazkilak, 80 bat, eta saldu egiten dugu Arsoaldea guztian Oiartzun izan ezik eta Donostia aldean bai. Kontatu jazu, zergatik erosten dezuzuk azokan? Arrazoian izan gaude, bat da bertako jendeari lan ematea, ez du zer ikusirikan komertzio handi hauek egiten duten gertutasuna edo txikiak, gero hemen batzuk ere ezagunak dira eta azkenian horiei ere ematen diezu, lan ematen diezu, eta produktuan kalitatea ere oso ezberdina da, ez du zer ikusirik hemen horko horiek adibidez badakit baratzak eta dauzkatela, eta bertan sartzen dituzte beste bere produktuak, eta pixkat horregatik, eta oso gustu datortzen naizunea erosketak egitea, gila esan. Zer da zuri azokatik bertatik gehien gustatzen zaizuna? Batez ere erabiltzen dutena da barazkiak eta haragia ere, produktu freskoak. Arrandegilea gila esan, beste denda batean erosten da, baita ere denda txikila, baina haragia eta barazkiak. Eta bertan zer topatzen duzu, lehen aipatu duzun adibidez, merkatalgune handi horietan topatzen ez duzuna? Kalitatea, batez ere kalitatea. Eta nik uste baina holako komertzioagatik apustu egin beharra dutagula. Geroz eta intermediario gutxi egon, nik uste dut produktua zuzena beristen dela eta kalitatea nabarmena da. Gaurkoan beti bezala erosketak egin ditugu, bolsak bete ditugu, eta orain sukaldeko txanda falta zaigu. Goazen Xabiren gana. Iritsi naiz, Xabi? Goiz zabitza, mutil. Bai, korrika. Beti bezala, bata eta bestea. Mentxe dauzkeztu, aste honetako erosketak. Bale, primeran. Ea, zer moduzko platera prestatzen duzun gaurkoan. Zuri, ondo utzi. Agur. Ale, agur. Gaurko saioan barazkiak erabiliko dugu berriro eta egingo duguna da barazkiak txerri pikadio batekin nahaztu eta horrekin egingo duguna da almondiga batzuk, bale? Horretarako beharko dugu txerrin pikadioa, barazkiak, hemen daukegula ja barazkiak ondo txikituta, erabili dugu bainak, piper berdea, gorrie, denetatik pixkat,
txikitu dugu eta egosi dugu 5 minutu, bale? Gero, ogi birrindua, baratxuri eta perresiarekin, gatza, arrautza, esne gaina, o esnea, eta iruilarra hemen kiskaldu indeula sartai baten gero dekoratzeko platera. Horratzen garbantzu batzuk dauzket martxan, eta horretarako gero, hoi egosita gero, pasatuko dugu turmisakin egingo dugu krema bat, bale? Platera basea jartzeko, gero almondigakin dekoratzeko. Guazen ba, horrekin, orduan hemen egingo duguna da nastu, bale? Egingo dugu, nastu, osagaia guztik, bale? Hemen jarriko dugu, hola, ogi berrindua. Hemen daukeia baratxuria eta perresile, bale? Gatza, jarriko dugu arrautza eta esne pixkat hola, bale? Orduan, egingo duguna da, nastu dana ondo nastuta, jarriko dugu piperrautxa pixkat, bukatzeko. Bale. Holaxe. Nastuko dugu ondo. Eta hau, forma emango diogu orain, 2 kutsarakin, hartzen dugu. Hola pixkat, bale? Begira ze kolore eman dion, barazki guztik. Eta hau izango die, hola, forma eman da, 2 kutsarakin, bale? Hola ingo dugu, pikadio guztie. Gero, hor, esan du lehen bezala, daukegu ja, garbantzuk ja egosita, turmisak tipasa, krema bat egingo dugu, eta almondik hauek, irineti pasata gero, frejitu egingo dugu. Eta bukatzeko, iruilarra hor ja frejituta daukegu, dekoratuko du platera. Ja, hemendik aurrea, irinetik pasatuko dugu, eta irinetik sartagira, bale? Frejitu, eta gero ja platera bukatu ingo dugu. Hemen daukegu ja almondigako, kroketako deitu nahi zunen bezala, ja prejituta, perrejila, iruilarrea, eta hemen garbantzu krema, bale? Orduan, egingo duguna da, botako dugu pixkat erdin, bale? Eta, adibidez, hola, bale? Eta, hola, lau nahiko. Gero, bukatzeko, jarriko dugu. Eta, nola ez ba, perrejila, bale? Bueno, eta honekin, hemen duzue, almondiga, barazkikin, eta txerripik jadiokin egindakoa, garbantzo kremarekin. Honekin. Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, platera beratsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Datorren saiora arte.